Egunon Iratxe, Egun honeneko. Iratxe Arriola, EAko alkatea, Bizkaian EA herriko alkatea, Bizkaiko batzarretan EH Bilduko ordezkaria, eta nekazaritza lorretan, bozeramaile, ez, funtzioak egiten dituzu. Eta bere garaian ene sindikatuan ibilitakoa. Bai. Lehendabiziko galdera, nola ikusten duzu lehen sektorea Euskal Herrian? Euskal Herrian esango nuke egoera ez dela homogeneoa edo bateratua, ez? Ezberdina da lurraldez lurralde, ez da berdina iparraldean izan, Euskal Autonomia Erkidegoan edo Nafarroan izan, baina orogar eta Euskal Autonomia Erkidegoko errealitateari begira, nabarmena da, ez? Zelako galera egondan lanpostuetan, azken 2 hamarkadetan 153 jaitsi dira baserritar kopurua, horrek suposatzen du produkzioan ere jaitsi garela asko, lur erabilgarrian baita ere, hau da lur goldagarrian, eta gure maira datozen produktu asko eta asko 2000 kilometrotik gora indakoak dira, horrek suposatzen da benarekin energia kontsumoan eta klima aldaketan daukon eraginarekin, baserritarrak oroar ez dauki ebez errekonozimentu sozialik edo behar luketenik, prezio oso bajuak jasotzen dituzte, eta hori nahiko orokorra da, ez? Euskal Herri osoan ere, prezio duin horrek ez izateak suposatzen dau, hor badagola enbutu bat, eta enbutu hori osatzen dabe talde handiek, IFAK, Euromedik, Corte Inglés, Alcampo, Mercadona da guzti horiek, eta horrek eragiten dau sistema ez izatea justua eta lan baldintza duinak, prezio duinak ez izatea, eta kontsumitzaileok be gure plateretan ez euki izatea tokiko janaria, sasoikoa eta bertokoa, ez? Eskerrik asko Iratxe.